Hiru pajita, zeloa, errotulagailuak, musika eta goma ega izan dira. Goma ega lehenengo egin duguna, Arna separatu den papera eta goma ega hartzen izan da. Goma ega hartzen dugu eta horren zegoena markotu eta pegatu dugu. Gero kartoian pegatu dugu. Pajita batzuk hartu dugu eta horretara pegatu dugu. Gero kartoiara pegatzen eta izena idatzi dugu. Baina dugu arazo bat. Arazoa izan da pajitak musikara pegatzen. Oso zaila izan zen. Espero dugu gustatzen. Patrillonean Baiun eta Sebasarri gara. Eta gaur gure arnaz aparatuko maketa zeduko ditugu. Arnaz aparatuan nutrizio funtzioaren barruan dago. Txundurretik eta hotik hartzen dugu airea. Airea traketatik jaisten da biriketara. Biriketan airearen oxigenoa odolera pasatzen da. Azkenik, oxigenoa zuen airea zuderutik eta hotik kanporatzen dugu. Gure maketa egiteko hau egin dugu. Gure aparatuko forma egiteko goma eba erabili dugu. Birikak egiteko musikan erabili ditugu. Pajitatik putza egin eta airea biriketara ligatzen da. Eta musikak argitzen dira. Gero, goma eba kartoi zati batean jarri genuen. Kartoi hori kartoizko basen batean erabili ditugu. Pajitekin mantentzen genuen. Baina dena ezin da inerrazu izan. Arazo bat izan genuen. Hurrengo egunean hartu genuenean ezen mantentzen. Baina lazar konpondu genuen. Kartoizko soporte bat atzeko partean jartzen. Azkenik izenak itzatzez amaitu genuen. Eta honekin amaitu dugu. Espero dugu gustatzea. Aplaudas! Txan, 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 txan! Martina eta Eki gara eta gaur zirkulazio aparatuari buruz egingo dizugu. Odora arteriatik eta zainetatik bultzatzen dugu txikotazora iniz. Arteriak elikagaien mantenugaiak eta oxigenoaren airea bihotzetik gorputz guztira eramaten dute. Zaina gorputzeko odola berri bihotzera eramaten dute. Maketa polita hori egiteko kartoia, zinta, papera, errotulkiak, margoak, tubitoak eta zunkozatzen da ura eta kolorantea erabili ditugu. Lehenengo papera moztu eta kartoen itzatzen gero margozte eta tubitoak jarri ditugu. Azkenik ura eta koloranteak tubitetan jarri ditugu, jeringilaren guretatu ditugu eta ugartatu da. Jeringilaren likida bultatzen dugunean, tubitoetatik joaten da eta arterietatik eta zainetatik gorputzezora iristen da. Gure arazoa izan da tubitoak jartzea apurtu dela kartoia eta enotatzeko konponbidea enotatzeko bihotza gainean jarri. Beste arazoa izan da ate genuenean kartoia apurtu zegoela konturatu genuen. Zeloa gainetik jartzen konpondu genuen. Eta hau izan da guztia, espero gustatu izana eta hurrengora arte! Suscríbete al canal!
Giltzurruneko oneneko batakirekin gehiago ezatzen dute. Giltzurrunek sortu duten gernoa maskorian pilatzen da. Gernoa lotik eta zakilatik kanporatzen da. Izerdi azararen bidez joaten da. Materiala erabiltzeko tinta, kartoia, plastilina, papera, tuboak, errotulkiak eta kola. Maketa egiterakoan bi arazo eduki ditugu. Lehen arazoa da kola emoterakoan maketa jauzi eta nukera. Bigarren izan da lan egitea eskatu zaitula. Espero ditut eskatu dira. Kaixo gu gara, Aiza, Bera, Luzane, Hugo eta Josu gara. Eta orain, esanguko dugu iraitza paratua. Giltzurruneko dela filtro hondakinekin gernoa sortzen dute. Giltzurruneko gernoa maskorian pilatzen da. Gernoa orain ni materiala izango du. Goma eba, kartoia, botila zati bat, margoak, rotulkiak, tuboak, botila zati bat, eta papera erabili dugu. Materialak eskatu ditugu. Gero, goma eba hankatu eta itxatxe egin dugu. Ondoren, margoarekin rotulkiarekin iraitza paratu idatzi dugu. Jole batzuek kartoi gainean itxatzi